Gelitzen garbi arratxaldean futbolea jolazteko lanbetan? Bala. Bala. Patio horrez, ba? Bala. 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 Y ahora te voy a hacer un poco de trabajo. Mutillak, behar la autorita al fútbol en jolazteko frontoian. Patión. Aizu begia da, baloia gurea, izakezak izuztela mugitzen baloia, zelo txagarria, hori ez jakitea, alde hemendik, alde hemendik. Ez deu jakingo gu baloia mugitzen, baina bentzabiotza dugu, ez duzut arrazoi. Zertorak eri, esan duzun, isilik egon, eman pakea, omutileko berenagea. Guk ez dugu asarren nahi, guk futbolean genuntzan lasnaik, eta orain bagoaz nazkatuta.